Larrua jotzea, historio bat kontatzea da sekretu badago, zenbakian aurkitzen da ez da zero, ez da bat, gutxienez, bigera eta historio berenak, beretazkoak, izaten dira, entzutea da sekretua, beti fuin berdina ez kontatu, entzutea da sekretua, beti historio bera ez kontatu, entzutea da sekretua, beti fuin berdina ez kontatu, entzutea da sekretua, beti historio bera ez kontatu. Hoxe pentsatzen nun nire puina entzun naizula baina hartu nintzen bere zertuaren lehuntasunarekin, bere begi berdekin, bere zalakin ikusi behar nula sortan egiteko sekretu badago, unako hau da entzutea da sekretua, beti fuin berdina ez kontatu, entzutea da sekretua, beti historio bera ez kontatu, entzutea da sekretua, beti fuin berdina ez kontatu, entzutea da sekretua, beti historio bera ez kontatu.